Egunon Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Zarautzen gara gaur, baldintza bikainekin horixe da lehenengo albistea. Atzo, itxasoan hasi egin zen, haitxe pitin bat ere bai, eta errenta bikaina. Bai San Juanek emakumeen mailan, eta baita ere gero Kaikuk azken dutze zoragarri bat egin eta gero. Zarautzen bigarren jardunaldia atzoko demorako kontuan hartuko dira, eta hasteko gainera emakumeak izango ditugu lanean azken jardunaldia dugu, Euskotren ligan eta errenta bikaina du, Pasai Donibaneko Arraun Elkarteak gaur estropada amaitzearekin, deskalifikaziorik ez badu, horrekin bakarrik irabaziko du Euskotren liga, baina beste erronka bat ere badute, Zarauzko Ikurrina irabaztea. Ibon Gaztañazpi, egunon? Baita zurire, Mikel. San Juan darrentzat panorama bikaina, gaurkoari begira eskura dute dena. Eskura, liga, sartzearekin, estropa amaitzearekin nahikoa dute, liga irabazteko, hori etzait iruditzen, aberia okerra galantatik orakoa behar luke, olakoa gertatzeko, eta gero nik uste dut, nahiko dutela behar den bezala ospatzeko, zerrobea, Zarauzko Ikurrina irabaztea, baina hobea horik, gaurko giroarekin, hemen dagoen jendepilarekin, gaur daukagun giroarekin, itxasoa ere, esan da bezala, Mikel, atzo baino jetxi eginda, batez ere aizea, zait iruditzen, atzoko olatu girorik eta daukagunik, eta bete-beteko arraunketa eguna daukagu, artekariak ere ikusi ditugu, bakarren bat, eta begira, aizeak ere, balizak begira, eta hor, kanpoan dauden, ontzi horiek zeinen lasai dauden, horrek esan nahi du, behira egin duela, bai olatuak eta bai aizeak. Eta hori, errenta babestu behar duenarentzat, gizonezkoen kasuan Kaikuren errenta handi hori, 17 segundo, lasaiago izango dira, bai Korta, bai Zurinak eta baita bera arraunlariak ere, baina estropada jokatu egin behar da, eta hemen uretan irabazi behar da, Ibon. Bai, eta galantak ikusiak gara, eta seguru oraindik ere gauza harrigarria ikusiko ditugula, zarautzen gaude, eta nonbait gertatzezkeoz gauzak, hemen toki berezietako bat hause da. Hortxe, gaurko giro bikaina eta itxasoaren egoera ere bai, baldintzak 10 eta 18 minututan itxas gora, itxas bera, arratsaldeko 4 eta 24 minututan. Ea zer dioen Sara Gandara gure lankideak, artekari batzuk ere badira hemen, legezarrera, eta hori Donostiatik aparte, oso gutxitan ikusten da, eta pentsatzen dut gaur danak protagonistak lasaixeago izango direla, arduradunen armailan eta inguruan. Egunon, Sara, zer diozu? Baita zure ere Mikel eta Ibon eta ikusentzuleak, egia esan lasaitasuna bai sumatzen da, ordezkarien armailan, baina baita tentsio puntu bat ere bai asko dago eta jokoan gaur hemen Zarauzko Ikurrinaren bigarren jardunaldi honetan. Zeuek ondo aipatu duzuenez, San Juaneko soalde dauka garaipena Euskotren ligari dagokionez bai behintzat, ikusteke dago gero zer gertatzen den gaurko estropada honetan eta Zarauzko banderari begira. Kaikuk beste horren beste oso bideratuta dauka bandera hau, eta giroari dagokionez, ondo esan duzuenez, baita ere giro bikaina uda beteko giroa daukagu, 21-22 graduren bueltan une honetan temperatura, eguzkia gogor jotzen ari da, lainorik ez hemen, haize pikin bat ere sumatzen hasiak gara, baina ez du horrek enbarazurik egingo, itxasua bare-bare, baldintza ezin hobeak esan bezala arraunean aritzeko. Gaur, esandakoa, hemen Zarauzko Ikurrina jokoan da, baina bestelako txapelketak ere eta bestelako jardunaldiak jokoan izango dira. KAE bat ligari dagokionez esate baterako, 12 hasitan Santoñan, Bilbon ordu laurden lehenago, 12 eta laurden KAE Bil Liga, eta Galizan ere Moañan beste jardunaldi bat jokatuko da. Gailu teknologikoak ekale egiten ez badigute, horren berri ere emango dizuego estropadan zehar, eta jakina ordezkariekin ere hitz egiteko aukera izango dugu. Hemen 3 minutu eskaz falta dira Euskotren Liga honi hasiera emateko, denak daude dagoneko prest, horixe, Mikel, ikuskizuna erabatekoa. Ederki, Zarauzko ikuspegia duzue, berezia, itxasotik hartua, eta jende asko ondartza giro bikaina dugu eta irudi hauek ikusten ditugun bitartean, hemen Mollarri ingurua, bueltatxo bat emateko paraje ederra duzue hori, eta bien bitartean emakumeen lehen jardunaldian gertatutakoa ekarriko dugu pantailara, ez ahaztu, atzoko denborak kontutan hartzen direla. Eta San Juanek atzo garaipena, 11-0 San Juan darren denbora, Ibaikak 6 segundu gehiago, Zumaia 14 eta Meira 28ra. Hor duzue zailkapena eta kontuan izan beraz, atzoko denbora horiek gaurkoekin batu egingo direla eta horren ondoren erabakiko dela azken zailkapena. Eta ikus dezagun Euskotren Liga nola diren gauzak, San Juanek 26 puntu ditu,
Ibaikak 23, Zumaiak 13 eta Meirak 8. Hori da zailkapena, bien bitartean hortxe duzue, Zarauzko hondartzaren amaieran, hori jo aldera, dunak, eta hortxe izan zen besteak beste, denboraleak eginiko kalterik handienetarikoa. Hemen, Zarautzen paseoan ere bai, Getariako bidean orain, gu gauden tokian lehen tunelaren parean hemen Alepuntan ere bai, baina azkar eta egoki egin dira hemen zuzenketa gehienak eta konponketa gehienak. San Juanek esan bezala, hortxe ditu, 4 garaipen banderei dagokienez, baina 5 jardunalditan lortu du azkarrena izatea emakumeen mailan, Ibaikak 2 bandera, San Juanek 4, Zarauzkoa bandera bakarra delako 2 jardunalditan. Eta esan dugu San Juandarrentzat gaurko aukera, Ibon Gaztañazpi, aukera paregabea dela eta dena alde dutela gaurko honetan festa borobiltzeko Zarautzen. Dena dute alde, nik uste dute liga hortxe eskura daukatela, giroa ere ondo esan bezala lehen, Mikel, lagungarri, batez ere errenta alde duenak, are gezkatzen du, giro ona, gaur hori tokatu zaio, eta San Juanentzat festa borobiltzeko ikiragarria izango litzateke, Zarauzko ikurrina lortzea, ezta? Esan nahi handiko ikurrina, historia handikoa, eta hori ere, beraientzat, armailetara eramatea, garrantzitsua litzateke. Hor duzue Katxibatxi elkartea, hortxe biltzen dira hemengo arduradunak eta batzarra, eta hementxe, Alepunta inguruan, hortxe dira, epaileak, arduradunak, ikuspegi osoa beraz, Narros Jauregiara ikusi duzue, Zarautzen, gaur gainera kirolari dagokionez, egun bete-betea da hemen, arratsaldean Zarauzko pilota torneoaren finala ere izango da, finala handia Euskal Telebistaz, izango duzu ikusgai beti bezala 5 aurrera, Irujo eta Zubieta, Aimar Olaizola eta Ibai Zabalaren aurka. Estropaderemua hementxe duzue, eta emakumentzat 2 luze eta ziaboga bat, 2768 metro, eta lehen kaletik San Juan, 2. Meira, 3. Zumaia, 4. Ibaika. Eta epaileen agindutara dira, patroiak estatxa hartzen, 2. kaletik ikusten dugu Meira. Oraindik ez dago erabat prest, eta epaileak Galiziarren zain Ibon. Orain txartu izango du, estatxa, Galiziarren patroiak, Maria Lópezek, eta hor non bai dira, Hemen ditugu Erne bandera txuria. Epai Maiti, bandera gorria goian, bai! Hasi da Zarauzko ikurrinari dagokion 2. jardunaldia. 10. segundua berehala, eta jadanik Zumaia aurretik sartuta, segundutxo bat beste 3 arraun elkarteei. Eta Meira, atzo baino hobeto atera da, 19 eta 20. Atzo nekearen eraginez, esan zigun klubeko ordezkariak, 6etan abiatu zirela, egunean egin zutela bidaia, ostatua egun baterako hartuta, merkeago izateko bidaia, horrek nahi eta nahi ez izan behar du eragina. Berehala galdu zuten, atzo minutu ordirako, 2 segundu galduak zituzten, eta hemen bien bitartean, hemen San Juan favorito nagusia. Aldaketa bat egin du gaur, Etxabe, Juan Mari Etxabek, Ainhoa Zeizar kanpoan utzi, Babor espaldan, eta Nagurtzan Emanterola sartu du, Josune Ugarte, gaur aurrekalari postuan jarrita. Zumaia eta San Juan aurretik parean, Ibaika 2 segundu bat 2 galduta, Meira 3, haizea ere hor duzue, 8 kilometroko abiadura, iparretik jotzen. Eta hemen Galiziarren ordezkaritza, aterka da, trainerua, Telesforo Abal prestatzaile, eta patroi lanetan, hortxe dugu, Maria López. Eta hauek, Mikel, San Juan darrak ez bezala, 14koa, atzo atera zuten 14koa errepikatu egin du. Eta hori da, gaur atera bintzat, hobeto atera dira, baina oraindik ere galtzen. Eta San Juan jadanik estropadaren buruan. Pozik dira, Zumaia segundo batera, Ibaikak 11 bat galdu du, psikologikoki horrek eragina
izango du. Hemen Zumaiarrak hauek ere aldaketari gabe. Hori da, Ike Manterolak, atzoko alineazioa errepikatu egin du. Atzo, bueno, estropada puntu honetan hor non bai ziren, gero barrura galdu zuten, desente. Ea gaur, ze Zumaia ikusten dugun, atzokoa edo Euskadiko txapelketakoa. Hor dira bai, gogoratu Euskotren ligan, azken bi garaipenak Zumaiarenak direla, eta horten errelegoa izango da. San Juan jadanik etartetxoa sartuta, eta Ibaika 3 segunduko atzerapenarekin, hemen dira Kortezen emakumeak, Aiala Uribelarrea patroilanetan. Hauek ere aldaketari gabe, ez du zer remoitu, Iker Kortesek, eta atzo nik uste dut azkenean, estropada bukaeran itxuratu zutela, 10 segundu galduta eta ibili ziren, azkenean 6 segunduko atzerapenarekin, helmugaratu ziren, eta, bueno, ia Ibaikak, abek badakite atzetik atera eta estropada kondo bukatzen, ea orain, traineru batean dira 3 ontzia. San Juandarrak aurretik, eta lanean zintzo ari dira, ongi ari dira, eta San Juandarren ordezkari bat ekarriko dugu pantailetara, Irati Salazar hain zuzen Zaragandara lankideak hitz egin du berarekin estropada aurretik. Indikan ez dugu ezer hitz egin gure artean, baina, bueno, azkenean errenta polita dakagu, baina ez gara fiatu behar, txasua bakizu nolakoa dan, eta dena emango dugu, espero dugu ondo itia, ondo itema dugu horre ongo geha, beti bezala, eta ondo, ez dugu ikusi ez itxasua nola dagon, lasai ematen du dagoela, atzo ere hola ematen zuen, baina geho kriston olatua zeuden, eta, gaurko planteamendua zein dan. Ez dakit, atzo sentsazio arraroa izan duzan, estropada irabazi denu, baina ginean hor Euskotrene bai hor dakagula, eta indikan gaur ikusiko da dena, eta ea ospatzen dugun ondo, herrira jun, eta zeiten dugun. Ospakizunerako pronto Pasai Donibaren, San Juandarrak ongi, hori gobernatzea nahikoa dute. Kontutan izan atzo Ibaikari 6 sartu zizkiotela, Zumaiari 14, Meirari 28. Orain Zumaia segundu bakar batera dute, baina Ibaika aurkari zuzena Laura, atzoko 6, gaurko 4-5, dena eskura dute. Eran dute, eta begira, gaur diferentziak, estropada une honetan atzokoak baino txikiagoak dira, Meira beraz aspira, eta hori besteak beste, itxasoa, asko gozatu da itxasoa, eta izia ere bai, eta horrek ere. Baina begira, han kanpokaldean iragarrita zegoen 10 kilometroko aizea izango zela, eta bada jadanik, Bai, eta gaina hori garrantzitsua, baina norabidea, iparreki aldea hor, begira, laugarren kaleko palizan garbi ikusten da, eta hori da, aizeri kaiskarrena hori izaten da, arraunerako zailen. 2 segundu San Juanek Zumaiari, Ibaika 4-5, Meira atzo baino txukunago, baina atzetik ala ere, 7. Eta 4 ontziak, aurreak garbi dutela, palkari gabe eta pestainari gabe. Kale! Beira joan eztenean. Bai, arriskotxo izaten da hori. Ataskatu egin du Josun Eguartek, 5-26. Begira zeinen bizibilidad, arrauna sartu beharrean, nahiago izan du, mosketo iaskatu, eta arrauna hortxe utzi. Zumaia bira, 5-26 San Juanek, Zumaiak 5-28, Ibaika 5-11, eta Meirak 5-14. Eta orain Zumaia 2 segundura da, Ibaika 3, eta Inder Paredes neskak kideak lasaitu nahian, aurretik goaz orain. Bai, eta seguru hor askotan jende asko, arraunlariak zer gertatu den, nabarmena izan espada aurrekalariak galduz izanak ez dakite. Bai, hori patroia bakarrik ikusi du, espaldakoren bat edo, begira. Josun Ugarte, sartu eta bera joan ez denean putzutara, baina orain ibilia bizi begira, hartu, mosketu idazkatu, herria. Oso ondo hor. Aurrera. Besteak beste gaur, hasieran esan du, aurreko aldatu du, San Juanek, Ainoa Zeizar, zenatzo hor, aurreko lanetan, eta Josun Ugarte atzo, hor espaldan. Eta orain, oparian, San Juanek ontzi bat, Zumaia eta Ibaikari, Meira 11, ustekabeko txiki hori izan dute, baina moldatu dira eta aurretik dira. Demoraldia
Euskotren ligari dagokionez behar bezala borobildu nahi. Zeuek esan dozue, gaur Meirak beste itxura bat dauka, José Luis González ordezkariarekin gaude hemen, muy buenos días. Hola, buenos días. ¿Habéis descansado? Sí, mejor, bien mejor. Se nota, de hecho, porque estáis perdiendo algo de tiempo, pero estáis remando bastante mejor. Sí, bueno, ayer es uno de esos días para olvidar y hoy parece ser que estamos mejor. Nos falta ritmo de regata, a ver si vamos cogiendo poco a poco cara a la concha y a ver qué pasa. Hoy concluye la Liga Euskotren. ¿Cómo se plantean los siguientes días? ¿Cuáles son los objetivos de cara al futuro? Bueno, cara a esta temporada es eso, coger ritmo de regata para tratar de clasificarse para la concha y poco más. Y el futuro ya veremos. Suerte para Meira, gracias. Hasta luego. Galiziarrak 11 segunduko atzerapenarekin eta beste hirurak ikusten duzuenez 3 segundutan dira, tartea ez da ikaragarria, baina Ikurriñari begira eta ligari begira San Juan darrentzat dena ederki bideratuta dago. Hala ere, bigarren egunean ere azkarrena baldin bazara, beste alaitasun batekin ospatzen duzu garaipena. Bai, pentsa eta oraindik kontxa urruti dago, eta aurten inoiz baino urruti dago, hilaren 7 izango baita, baina gaur irabazteak, horrek indar handia emango die, eta ipagarria gaurko Zumaiaren estropa da. Euskadiko txapelketan bikain aritu ziren, eta gaur ere, borroka horretan. Orain San Juan darra jotzen, orain txegotzen. Beno, beste protagonista bat ekarriko dizuegu, bera Sabino Etxabeguren da, Ibaikako ordezkaria intzuzen ere, egunon. Egunon. Beno, atzo esan zenidanez, gaur borrokatzera uretaratuko zineten, momentuz Zumaiak aurre hartu dizue. Bueno, bai, momentutan ez dakit nola gauden, baina, segundo batean gauden Zumaiak eta bai. Guan 4 segundu ikusitu San Juan aurretik, baina, falta da bandekan estropada. Bintzat ez badugu bandera lortzen, abertan da lortzen dugun. Sabino, gaur bukatzen da Euskotren Liga, helburuak bete ditu Ibaikak. Bai, dudik, gure temporada oso nada, bi bandera baitugu, ez da Euskotrenekua, bigarren Euskotren gaude, gustatzaigu iraztea denoi, baina gu oso kontentu eta horro gaude, bai. Sorte hon, eskerrik asko. Eskerrik asko, zuri. Handa Ibaika, 6 segundo galduta, Zumaia irura da, San Juan aurretik, San Juan lehen kaletik, Zumaia hirugarrenetik, baina ematen du bigarrengoaren bila datorrela. Hala ematen du. Taldera antziz Ibaikak kaletik, bai. Eutxiz, eta kontua da gaur, atzo ez bezala gaurria orain 4 segundori buelta ematea gaurko giroarekin oso zaila da. Oso. Atzo bai, atzo olatu bati egoki jotzea nahikoa zen, iraultzeko. Eta gero ikusten dira, laurak oso zuzen, Oso zuzen, olatuaren norabidean. Hor Nagore Osoro, gaur bai dio. Minuto atrás! Minutoa. Oide, neskak, oide! Iban Ogel! Ogel irati! Dagoenetan, azken txampan sartuta. San Juan aurretik garbi, ontzi bat pasatxo errenta ederra dute, borobildu egingo dute. Euskotren Ligan egindako lana. Atzo lehen jardunaldian azkarrenak izan ziren eta gaur ere bai. San Juanek txapeldunek bezala errematatu nahi du, borobildu nahi du. Aurten Euskotren Ligan egindako lana. Hortxe dira Etxabek prestatutako emakumeak. Garbi aurretik. Bigarren postuan Zumaia, Ibaika hirugarren. Treneru bete bai. Eta atzetik 16 segundura Meira. San Juan, Pasaidori banekoak hortxe azken txampan. Bai, Ikurriña eta Liga. Zumaia bigarren eta Ibaika hirugarren. 2 segundura Zumaia, Ibaika Laura. Orain Galiziarrak. Bai Meira. 10:47 San Juan darrena. 10:50 Zumaia. Ibaikak 10:52 eta Meirak 11:04 eta begira nolako posa unkiturik eta posik San Juan darrak garaipen handia dute hau, estreineko aldiz lortu dute garaipena Euskotren Ligan. Haze bezarkadak, Haze bezarkadak. Hau zeune polita San Juan darrena, eta patroia, Inder Paredes, banan, bere emakumei zoriontzen. Ez da gutxiagorako, Nolako indarra hartuko duten hauek, demoraldiari begira, Donostiako lehiari begira, datorren demoraldiari begira.
egindako lanak hementxe du fruitua. Arraras presidentarekin gaude hemen, lehen da bizi, zorillona. Mi esker. Lehen da biziko garaipena Euskotren Ligan, bada asko, ez da? Bai, egia da kostata, zen, burruka latza izan du da denboraldi guztian, urteetan ere bai, zen lan makala egin dute urte guztietan, hortaroko Anderre Oterok entrenatzaioa hortxe ondu zen buru belarri, kostata, baina azkenean gaur lortu dugu. Euskotren Liga, Zarauzko bandera, helburuak beteta, orain, zer? Bueno, helburuak ez dira sekulan bukatu behar hemen ez. Badauzkagu oraindik beste estropala batzuk, garrantzitsua gainera, eta hortan gaude ez. Lehenbiziko helburua gaurkoa zen, Euskotren lehenbiziko aldiz irabazi, datorren urteko zailkapena garrantzitsua dela. Eta beste helburua dena dakigun bezala kontxara begira. Baina, arerioak ere bai hortzea daude, baina guk horrela jarraitu behar dugu burrukan eta hortan jardunko geha. Zorionak eta ondo ospatu. Eskarrik asko. Ikurriña eta garaipena herriko Pasaido Nebani herriari eskinek diogu eta bereziki San Juango batelea da guztiari. Hortxe eskaintza, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Eskaintza, arraunlariena ere bai, batelerak historiarekin bat eginda, San Juango emakumeak eta egia zen bikaina gaurko leia hementxe duzue bigarren jardunaldiko denbora sorta, 10:47 San Juan darrentzat, 2 segundu terdi gehiago Zumaiak 10:50, Ibaikak 10:52, Meirak 11:04 16 segundura, atzo 38 galdu zituzten. Aurrera, Zumaiaren ordezkariarekin Sara Gandara. Bai, Goikoetxe jaunarekin gaude hemen, bigarren tokia gaur hemen, Zarauzko Igurriñaren bigarren jardunaldian, pozik, ez da? Bai, oso pozikan, araunien ondo. Atzoare ondo gutxien, baina geho, zehogan failuen zuen, da geho aurreko kokoa zailiz eta errabatzen da. Orduan, baina alare gauza edana zein da, guztua, gandikan estropa importantia dator, da ikusiko dugu pasatzen da. Egia esan beste itxura bat eskaini dauka gaur Zumaiak, esan aritu zarete, abuztuan etorriko tesala goraka da etorri eginda, eta aurrerantzean zer? Berriz pixka gora itemalin badeu eta gauza danak ondo lezio gabeta pasatzen badeu, aukera asko pentsatzen dugu bintzat. Eskerrik asko, gozatu. Bale, eskerrik asko, zei. Zumaiarek, estropada txukuna egin dute gaur, 2 egunetako denbora kontutan hartuta ere, hemen zelkapena, 21:47 San Juan, Ikurriña, Zarauzko 6. Ikurriña haientzat, ez bakarrik liga, Ibaika 2. 2 egunetako denborak kontutan hartuta, atzo Zumaia baino hobeto ibili zirelako, 22:09, Zumaia 3. 5 segundutako azkenean diferentzia, eta azken tokian Galiziarrak, ez dutu beharrean dira, Galiziarrak urrengo erronkei begira, urrutitxo geratu dira eta badakizue, Donostian palmarezean hauek nolako garaipenak hasiera hartan Galiziak erreginak izan ziren. Baina Euskotren ligan hementxe duzue irudirik onenekin prestatutako bildumatxoa eta esaten ari nintzen. Aurtengo edizioan, 6. edizio honetan Euskotren ligan, San Juan darren nagusitasuna nabarmena izan dela. Guztira, banderak 5 izan dira, baina 6 jardunalditan garaipena lortu eta gero. Eta Ibaikak beste 2. Horrela irabazten duenari, zorionak eman eta txalo sorta eskaini. Ez dago besterik. Zorionak eman, txapelak endu eta ez dago zer esanik. Oso urte borobila San Juan darrena, iaz, hasi ziren branka erakusten, banderaren batera irabazi zuten, Gipuzkoako txapelketa ere bai, eta iaz abisu esan zen. Horra, Arraras jaunak Ander Oteroren lana ere goraipatu du, eta nik uste dut hau azkenean, ona heltzeko jende asko lan egin duela, eta hori goraipatze ondo dagoela, eta bestetik oso aipagarria iruditzen zait, San Juan bezalako herri, hain seinalatu bate, garraunean izan denarekin, berriro ere gorgoran egotea, emakumezkoetan kasu honetan, arraunarentzat hori ona dela, etxaberekin egon gara hitz egiten, gaur goizan, eta berak esaten zuen, honek herrian, arraun giroa, berez badagoena, areagotu egiten duela, mugitu egiten duela, eta gainera, San Juan darrek, emakumezkoen kasuan, batelerekin ere, historia oso oparoa dute, eta horrek gaur begira.
errematea emango diote. Danak goaz gora, banaka. Sariaren bila. Eta gustura, astinduko dute. Bandera Euskotren Liga irabazi eta gero. Hortxe dituzue ontzian. Elkar bezarkatuz denak. Eta oso momentu polita da hau. Gozatu egin behar da. Eta betirako gorde gero. Hori da. Ontarra koxe entrenatzen du kirolariak. Urteren batean aldela haintza ikutzeko eta hauen momentua hause daba. Hau ez da jakiten, errepikatuko den edo ez, eta orain gozatu egin behar da. Kontzientzia osoz gozatu, espaita gutxiagorako emakume hauek gaur egin dutena. Elastika bana, zaleak ere bai, eta elastikoa ipintzen ari dira, arraunlari denak. Euskotren Liga lege honez irabazi eta gero. Zarautzen, Pasai Donibanek historian baditu, garaipen galantak, bere ibilbidea oso oparoa izan baita arraun munduan, eta hemen dira emakumeak ere. Goigoian, lehen aldiz Euskotren Liga irabazita gero. Trenerua helduko zuten, baldin baite. Horre, bakarre Mateon gualda, treneruari eusten. Bai, txikota batekin daukate. Txikota batekin daukate, bai. Bueno hortxe dira. Ederra gardo botilak eta astintzen. Guztore izango dira, Pasai San Juan aldean. Arratsaldean ere ospakizuna, eguraldi paregabea, egun polita, kirolari hauentzat. Zoragarria. Eta Ikurrina ere, dela hartuko dute. Orantxe, hor da, Zarauzko Ikurrina dotorea, eta Ilarramendi jaunak, Zarauzko alkateak, Inder Paredes patroiari, emango dio, lege honez irabazitako Ikurrina. Rapua dotoreazkoa. Zorionak! San Juan, zorionak Pasai Donibane. Hori garaipen ederra. Aztintzen ere lanak, Horre bi aldetati dauka Ikurrina. Uste dut ez dagoela beste banderarik bi aldetati daukana. Karga ere hartzen du. Begira. Arraunariak banaka. Bandera astintzen eta saria. Euskotrenen saria hortxe da. Ospatuko dute ederki gaurko hau Pasai Donibane. Hor ikusi duzu Andueza jauna ere, ligako presidentea. Eta emakumeen lehia hause, pantalla erraldoiari begirare hortxe dira, beste zaleak, arroxe askantzirik. Eta poliki, emakumeen beste traineruak badoaz, Getari aldera. Eta bien bitartean, Oriotik eta inguruko beste herrietatik etorritako saledanak hemen gizonezkoen lehiari begira, baina errespetu osoz emakumeentzat momentu ederra den hau jarraitzen bide batez. Eta jende pixkat bada gaur hemen, Mikel? Beste urteetan eta esan dugu, egun besteta ez, gaur aldo azken zailkapena. Ibon, 30 puntu eta 5 bandera. 6 jardunaldi irabazi dituzte, baina banderak 5 Zarautzen bi egunetan bakarra ematen delako. Ibaikak 25 azkenean 5 puntuko tartea eta Zumaia 16rekin Urrutitxo 14 puntura, Meirak 9 puntu eta aitzakiari gabeko garaipena goiti bera nagusitu dira San Juan darrak aurten. Eta irudipena gainera liga hasieran Ibaika eta San Juanen arteko parekotasuna orain baino handiagoa izan zela eta denboraldiak aurrera egin ala ematen du, ez datuak hor daude, diferentziak hor daude, San Juan darrak nagusitu egin direla eta tartorik zabalduz joan direla. Gaur ere 5 segundu eta hor borrokan sartu dena era bat Zumaia da, atzetik, hala ere atzetik handa,
eta gaur esango 2 segundu terdiatzetik, baina aurretik hauek baina, pixkanaka, Zumaia ari da erakusten, eta bueno, Kontxara begira eta lehia badugu. Favorito bezala, aurten San Juan jarri behar dugu, liga irabazi duelako, baina egia da, ligan 8 estropada direla, Donostian ordea 2. Beraz, hori ere, kontuan hartu beharreko datua. Begira, orain ontzira jetxiko dira, arraunak altxatu, eta bien bitartean mutilentzat, patxadaz, prestaketa egin eta egokitzeko garaia.